aurten pasagea astebete izatetik, 15 egun izatea, eta hasikoa ekainan 26an, eta amaiera emango jo uztailan 8an. Eta hasikoa antzerki astia amaren etxeakin, diala bigarren kursoko ikasliak, eta hauekin goue Lorkan La Casa de Bernarda Alban obran oinarritutako moldaketa bat, ulertuko guen bezala herritarrak, bakaro, behaien bigarren urtia da, eta batzuntzat lelena, orduan daude hor, oantxe horrela. Gero jarraituko histeriak, dala, bueno, nik aurten aurkeztet nire lehengo antzerki obra nik idatzita eta zuzendua, eta bueno, baitare politia izango hori aurkeztia. Gero aurten lehengo aldiz, larun batean eukiko deu aurrentzako antzerkia, sarrera doan izango ala, eta zestuko 6 aurdia obran protagonistak. Mikel Ibargurenek zuzenduko, eta bea egon da umiaki lanian, eta bueno, bea entzate politia da, lehengo aldiz hori analizatia. Gero jarraituko deu kruzadakekin, gerrai buruzko obra bagor bat, baina testu zoragarriak dazkana, eta bukauko deu Hamlet gorrotu dut komediakin, dala zoragarria eta parre gustu daiteko obra ondo idatzitako obra horietako bat. Gukin berdeu amaren etxea izena duen antzerki obra bat, eta da Federico García Lorcan Bernarda Albaren moldaketa bat. Eta orduan gertatzea dana etxe baten barruan, emakume oso autoritaria bat dago, 3 alaba dazkana, eta duelo bat, luto bat bizitzen nahi dira, eta etxe barruan esan laikezu mendi bat da hola. Gure obrie da emakume bat histeria gaixotasun hori daukena, eta gero azaltzea baita mediku bat, histeria gaixotasun hori sendatzeko, behan prozesu ez, gero tramanklu bat sortzeu, ikusikoa zer dan, eta baitare bukaeran ikusikoa emakume hori histeria gaixotasun hortatik sendatzen ez. Gure taldean 9 pertsonak hartze du parte, eta kruzaz da, gure antzerki obra. Eta, antzerkia gehien bat kontatzeu gerran historia, eta azkenean gerra da beti ondan gauza bat, eta oin aktualidadean ebadaun gauza bat, eta, pertsonaje imaginaio batzun papeletikan kontatzeu pixkat gerra nola dan, eta nola bizitzean. Eta ingo deun obra izangoa Hamlet gorrotu dut, eta horre kontauko handin historia, handi da aktore bat telesailetakoa, eta ofreziuko jo eitia Shakespearen obra bat. Orduan, elegioin berko azkenean, dirua edo benetako artein. Orduan, emango igu obrak pixka reflexionatzea zer dan artia, artia en el sentido de zerrein merezidun gaur egun, o zerrein matezaion baloria, eta baitare, izangoa komedia bat, orduan parrei nahi dunak, divertigo nahi dunak, hau da antze ez dana hortako. Uztailan 8an gaina aurten dazkau arte dramakoak, Ander Lipus eta Patricia Urrutia datuzela behaien oskailu antzestea, eta hau guretzat da zea handi bat, ze behaiek normalian Euskal Herri osotik jira brutal bat iteue, baina inoiz etzian sestura etorri, eta guretzako ekarpen ona da, hau udalan babesai esker lortu deu, eta behaiek emango joe amaiera. Herritar danak gonbidauta zaudete, badakizue hau guretzako plazer handi bat izateala beti lan hau itia, eta plazer handi bat hau ikustia beti beteta. Eta aurten sarrerak eukiko dituzue estankuan salgai, gauza berri bat jarri dugu, nola 5 antzerki obra dauden, bere 6, baina umiana doain da, eta beste 5 antzerki obrak ikusi alizateko, bono bat atea deu, 20 eurokoa, eta horiekin zuek aukeratze zue eguna, eta nahi dezuen eta etortze zeate,
eta gozau antzerkiaz, eta baita ere bide batetik aukera ona da, zenbat eta gehiago etortzegean, gure politikaiai esateko aretu hau lotzagarria da, olako herri zoragarri bateako, eta hainbeste moitzean herri bateako, eta bide batez lortzen baldin badeu pixka bat jendia esnatzea eta ikustea hau ez dela nahikua hemen sortzen nahi dan movimentu honentzat, danontzat zoragarria izango litzateke, eta ingurau eta gozau besteik ez.